Gero, Matias, zure aitaren anaia, Kandido Oregi ere, zure zaba, hori, baina horretzaz, por ejemplo, haiek eskoso gutxi joan berbagarra den poraz, gutxi. Eta, bera esaten jo, bizipin bat zozen, Zaragozan egon zienien, gerra den poran, Gernika bombardea hobela, bat ematek ezabela hori guztu bezala, eta gero kibezela, oso txartu pasau bela, ze hori bestik bakar, zolotzen zanien, ero gerran zanien. Eta, baina Kandido gora beran, da orduenik, banegian zerbait, baina ez joa jakin, gero arte, baterio de trabajadores en sala, baina izin zuen, beste batek ezazten, hau gero sabi ikautea bat, eta baina etxek jau asko, bakarrik hori, horron sala, baina besterik ez, etxekate biziperik, ez zuan kontau gure familian eraren historizik. Baina erronkari egon zan ez? Horrezua bera, eta, bueno, segero, honek goztabak eta etxik izan bezkariek horron ziren gentiegaz. Eta, bueno, kasualidea, gure ezagun batek, bere aita behan egon zuan, eta orduen, lista bat egon. Horren lista hori, hilde gero, eta zeitik lista hori galdu izan. Zibiltzen lista horren bile. Beren zegan lista bat, eta joe izan bazteke, mate zen, ez da, osten ditagarna. Bere osten ditagarna.